Bukaerako lan egiten nahi bi enpresen arteko elkarlanean, nago Biocruceseko Osasun Ikerketa Institutora juten, eta baita ere bai Mondragoi Eskola Politeknikoko Ingenieritza Biomedikoko taldeakin lanian. Nire bukaerako lana zentratzen da Parkinson gaixotasunean, eta helburua da aztertzea ia erretinako CT irudi bitartez posible dan diagnostikatzea eta prognostiko bat itia gaixotasun hauen dakan pazientiei. Orduan egiten duguna da paziente eta kontrolen OCT bidezko irudiak lortu erretinanak, eta hauek prozesatu irudientzako teknika batzukin eta datuak analizatzeko teknikak erabilita eta biomarkagailu batzukin aztertzea ia ikusten dugun desberdintasun bat, bai Parkinsona dakatan pertsonena eta kontrolena. Eta baita ere bai honekin lortu nahiko genuen denboran menpe ikustia ze eboluzio edukiko dan gaixotasun honek, eta orduan ja paziente bakoitzari pertsonalizatutako tratamendu egoki bat ematea. Alde batetik ikusten dut, praktikan jartzea teorian ikasi duguna, ikusten dugu realidade baten zerrin aldegun ikasi dugun horrekin, eta baita ere bai iruditzeit motivazioa ematen duala, ze ikasi dezun horrek zerbaitetako balio duala eta benetan praktikan jartzeko gai gerala ikusten dugula bertan. Enpresara jutian alde batetik ikusten dugu bai bi enpresa ezberdinek elkarlanean nola funtzionatzen duten, eta baita ere bai enpresa bakoitzak bere aldetikan ze funtzionamendu dakan. Eta gainera ikusten dut positibua, zure proiektuan inguruan beste ikuspegi badakan pertsonekin lanaian itia. Nire kasuan, neurologo batekin edo optometrista batekin nabil harremanetan eta oso aberasgarria iruditzen zait hori.